beteko dira, 94 urte Eibarren beste inon baino lehen aldarrikatu zela Bigarren Errepublika. Eta hori gogoan, argazki historikoak ipini dira herriko hainbat tokitan. Bestalde, Espainiako gobernuak demokraziaren garapenerako aparteko garrantzia izan duten memoriatokiak goratuko ditu eta aitortza jasoko dutenen artean dago gure herria Eibar. Bihar bertan hasiko da izendapen prozesua eta horretara etorriko dira gobernuko hainbat kide, tartean Fernando Martínez Espainiako gobernuko memoria demokratikoaren estatu idazkaria.